Gorputza elkaste gela. Gu bizitzeko gasolina behar dugu da janaria. Gu janaria sartu. Aboan gero motxikatu. Hortza eta banakin tuboetatik pasatzen zaigu eta urdaian nahasten zaigu. Urdaian bola bat egiten da eta laberintotik joaten da. Behar duguna odolara pasatzen da eta behar ez duguna kaka eta pis egiten da. Odola birika eta bidotxera joaten da. Eta janariak diak egiteko behar dugu. Birikak behar dugu arnasa hartzeko eta bihotza bizitzeko. Bihotza bomba bat bezala da. Eta odola gorputz osora botatzen du. Kirola egitean bihotza azkarrago egiten du.